eta sozialen aurkako erasolarri bat jasan genuen Euskal Herrian. Herrira mugimenduko 18 militante atxilotu dituzte indar okupatzaile espainolek burututako operazioan. Bestetik, egoitzak miatu dituzte Iruña, Gasteiz, Bilbo eta Hernanin. Gainera, epaileak sare sozialetako kontuak, webguneak eta diru kontuak ixteko agindua eman du. Era berean, ezin ditugu ahaztu atzo arratsaldeko mobilizazioetan Guardia Zibil zein ertzainek izandako indarkeriazko jarrera, elkar babestuz, elkarlanean. Atzoko egunean, argi gelditu zen zein den Espainiar gobernuak konponbidearen bidean duen jarrera. Eta nola ez, PNV-rena. Haien ahotan dagoen zoru etikoa zapaldu eta usteltzen dute. Kriminalizazio eta ilegalizazioen aurreko denborara itzuli garela sentiaraziz. Gure herrian beldurra zabaltzeko errepresioa erabili dezakete. Haien aparatu militar, politiko eta judizial guztiak dena erabil dezakete eta eginen dute, dudari gabe. Baina guk badugu zer esana, aski da, ez gaituzte isilduko. Herritarron epaia garbia izan da eta atxilotuekiko gure babesa erabatekoa. Izan ere, haiek izango dira beldurra pasako dutenak. Bakearen bidez askatasuna lortu nahi duen herriaren beldur. Ikasleok ere bagara herri honen parte, eta subjektu politiko gisa gure ekarpen egiten dugu konponbidearen bidean, konpromisoak hartuz. Herrirak presoek pairatzen duten egoera salatu eta babesa bermatzen duen moduan, guk PP-ren gobernuak martxan jarritako operatibo hau arbuiatzen dugu. Horregatik, burutuko diren hurrengo mobilizazioetara deialdia luzatzen dugu. Gaur arratsaldeko 8:00 Bilboko Arriaga enparantzatik abiatuko den manifestaldian eta larunbateko manifestazio nazionalera besteak beste. Gure erantzunak erasoren tamainako izan behar du. Herrira aurrera! Baina ulertuko duzu otoiegidazu kasu entzun ezazu eta errepikatu denek elgarrekin lortuko dugu baina ulertuko duzu otoiegidazu kasu entzun ezazu eta errepikatu denek elgarrekin lortuko dugu.